Ondo, ezakit nola esan. Hogeita bost urte dire. Hogeita bost urte dira, usturatzen zehala, hogeita bost urte pasa direla, batu zenetik, eta hau ez dela betidanik, eta... Eutxi diogu. Oso ondo. Kristonko jaia dago. Tipiko, da. Zaudela turna egiten eta aturrela betiko zaino ditzen da. Olakoa ditzen dutena, orkestren bat. Hasieran unas risas, eta gero... Honela, cosa... Itxusia jartzen dago, psikoplasta. Anekdota... Típico de la chirula, ¿no? Jo, ni proposamena ez dakit, ni jotzen. Proposamena izan zen, taldeko batzuk gaztetxean sartuta daudelako eta putaz pentsatu zuten eta ez dago, ni porque somos buenos ni porque somos malos. Bueno, egiteko abestia ez dakit, gero, zerrera bat egon da, baina, estilo apur bat aldatin dugu, ez dakit zeratik, ez? Apur bat ez dakit, inspirazio. Inspiratu ginen musikaren arruan, ez letra, musikan. Egiteko apur bat eska, baina gero gauza batzuk gutaz ateratzen ziren gauza. Jarri ginen lokalean eta denon artean egin genuen. Azkenean zure mundua dagoela gaztetxean, gaztetxo gara bera. Inspiratu da gaztetxekan moduan, claro. Gero letraren aldetik, letra gehiago. Bizkar, natura. Oraina... Kortxeto lan dugu, Karo, ez kortxeto, entrevistat egiten ari da. Haude gerri. Bizkar urduri. Oraina da apur bat estilo moduen, gauz, estilo aldaketa, horrako zerbait ez dakigu fijo zein. Baina, apur bat izan gara beti eskalariak, ez? Eskalariak, baina eska gustatzen duguna, ez taldea, karo. A ver, nota bene. Eta nekatu ginen, eska berbenero. Eta garatuago bat, eta gauzo da, ez dakit, pentsa. Eta eska asko gustatzen. Bai, horrendikan, hori da, torri zan tipo bat, azkenengo kontzertuan iaz, eta esan zigun grabatzeko doaino. Eta hasi ginen berarekin, baina gaztetxarena dela eta... Ara kriston azferrak. Eta... Badok disko haindikan egiten, saben, baina tipo da oso majua. Bai, hastia. Se prestó a todo. Eta bagauz egiten poliki eta ber, udarako ateratzen den, no? Ahora indikan abesti berri asko ditu, egiteko. Ezin izango ditu jo, baina. Gure artean esan behar dut, ez dugula euskaraz egiten. Ja, oso gutxi. Nik etxean bai, eta lagun batzukin bai. Baina orokorrean nik uste dut onera doala euskararen egoera Gasteiz mailan. Lehen ez egon euskararik, eta esfortzuak asko dabiz egiten. Baina ez da teatzen, artean ez da teatzen. Eta saia da, badago, bia egiten, propultzatzen euskara berbetia eta hori, eta, poliki badoa. A ber, amaitzen badugu beti euskara zerretan. Hogeita bost urte egon gara hemen. Eta beste hogeita bost, bai. Bai, eta gauza bat ere, gaztetxea ez dela eremu libre bat, eta ez da hola kanpoko... Ez da hola kanpoko eraginaren... Kanpoko eragina duela eta gaztetxea ez dela eremu libre bat, eta gaztetxean ere asko landu behar direla gauza asko, uste dugula landuta daukagula, uste dugu hainbat gauza uste ditugu, eta gaztetxean gaudenez, sí, somos tal, somos cual, baina benetan, landu egin behar da. Gero agertzen da, una camiseta o esto. Egarritxeko camiseta zeukon bat. Eta jazta.